Iepa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanal, ni Lastotxapel naiz eta orain gontan filmati buruzko nire iritzia ematera nator. Kasu honetan aspaldian ikusi nahi nuen filme bat ikusteko aukera izan dut, eta bere izena da World Children Ghibli Studioen animazio filma. Filmaren gai edo da nola emakume bat eskotzen den gizotxo batekin eta izaten dituen alaba bat eta seme bat, eta nola bizi diren kontatzen duen historia polita. Hasieran neska dago unibertsitatean eta ezagutzen du mutil bat, eta pizkanaka berataz maite mintzen doa. Baina mutil horrek sekretu bat dauka, eta egun batean esaten dio zein den bere sekretu, eta neskaren aurrean gizotxo bihurtzen da. Baina ez beldurretako filmetan egoten diren gizotxoen modukoak, ezagunak eraso ingo lituzketenak eta jendea ari horska egin gizotxo gehiago izateko. Dira gizotxo furri antzekoa. Ez, eta neska esaten dio berdin zaiola bera gizotxo izatea, eta orduan eskondu egiten dira. Bere senarrak lan bat bilatzen du, eta lan horren bidez lortzen duten diruari esker bizi direla, eta handik gutxira bi semei dituzte. Eta hasieran 8 eta gizaki artean bihurtzeko ez dute beren habilitatea kontrolatzen. Eta egun batean bere senarra bere instintoei jarraituta edo desagertu egiten da. Eta gero emakumea doa bere senarren atzetik, eta ikusten du hilda dagoela 8 moduan. Orduan duen diru apurrekin euren semeak zaintzen jarraitzen du, baina 8en senari jarraituta uluketa barazten dira, eta orduan bizilagunak apur bat suminduta sentitzen dira. Ere ez doa eskolara, eta orduan emakumeak erabakitzen du joatea hiritik joatea herrizka txiki batera, lasaitasuna dagoen herrizka batera, eta bertan bere umeak zitu. Hasiera batean bere alaba da 8 sena jarraitzen duen, nola saldu, 8ak egiten dituen gauzak egitea, animaliak harrapatu, jolastu, eta ume 8 txiki bat balitz moduan, eta bere anaia da apur bat belurteagoa, ikusten ditu intsektuak eta korrikalde egiten du, eta eta duen diru gutxiarekin emakumeak doa erosten lurra landatzeko patatak eta tomateak eta eta horretako hartzen ditu liburuak eta baina gertatzen zaiona da bere usta ez dela ondo ateratzen. Beti agertzen direla tomateak eta ustelduta, eta umeak oraindik ez dute oso ondo kontrolatzen bere boterea, baina apur bat gehiago bintzat bai. Eta herritarrak hasiera batean ez dute konfiantza askorik hiritarrak direlako, eta
eta esaten dutela emakume gazte izan da barraroa dela hango toki batean bizitzea. Gero historiak aurrera doala, neska amari asko esan ondoren eskola nahi da joela eskolara joaten da eta bere semea apur bat independientagoa da, eskolara doa, baina zenbait arazoren ondorioz ez da eskolara itzultzen. Gero neska eskolan ondo dago, lagunak eta bar ditu, baina hasiera batean ez ditu hainbeste, bere ropak direlako apur bat ezberdinak ez direla neska batenak, eta orduan erakitzen du nesken arropak eta egitea beramak egiten diona. Eta bere anaia azeri bat ezagutzen du bere basoan, eta hau hartzen du bere maisu moduan, eta bere 8 zena beregan sartzen doa pizkanaka, eta bere alabak ordea erakitzen du gizakia izan nahi duela, naiz eta 8 edo gizotxo bihurtzeko aukera izan. Gero neskak arazo bat dauka ikasle batekin, eta erasoko duela pentsatzen duenean zauri bat egiten dio belarrian, eta orduan gertatzen da bronka gurasoak esaten bidali behar dutela, ordez dela fundamentuzkoa, eta bertan bere anaia jarraitzen du mendiko gauzak ikasten azeriarekin batera, eta mendia ezagutzen, eta ez du lertzen nola bere arreba ez duela nahi izan otsoa. Gero behin anaiak esaten dio arrebari ez joateko eskolara, baina ez dio kasurik egiten, eta egun horretan jausten da izugarrizko euri zaparrada eta bar. Eta naiz eta zin egin zion semeak amari ez dela mendira jango eta bar, ez dio kasurik egiten, eta mendian zehar bere bila joaten da, eta milde batetik bera jausten da, eta nahiko zauritu dago. Orduan bere semeak aurkitzen du eta etxera ematen du. Ikastolan pizkanaka gurasoak bere seme alabak bilatzera doaz, baina amak ezin du, eta eraso egin zion mutilak, zer nahi dut, neskak erasotu zuen mutilak esan zion bazekiela hasiera batetik bera zela gizotxo bat. Gero umea hasten da eta heldu bihurtzen da otsoen moduan, eta basoko zaindaria bihurtzen da, eta bere arreba institutura joaten da. Historia asko gustatu zait, eta hau da den, ez dut gustokoa izatea, eta horrengoan ikusiko gara. Agur.